Gure lehen gonbidatuak 20 urte besterik ez ditu, baina benetan historia handia darama gainean. 20 urte besterik ez, eta badaki zer den familiatik familiara ibiltzea. 2 urtera arte guraso biologikoekin egon zen, gero Zailako familia batek adoptatu zuen, gero 8 urterekin Bilboko beste familia batek. Pentsa ze historia daukan kontatzeko, oraintxe kontatuko digu. Beraz, gurean da Juankar Monje. Kaixo, Juankar, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Beno, 20 urte besterik ez dituzu, esan dugu hasieran, ez? Baina historia luzea daukazu. Bueno, bai, pizka bat azkenan hori da gertatzen zaizu horrelako gauzak. Bueno, aita eta amak ezin dute beti bere umeekin egon edo eman amore guztia. Eta, bueno, ni tokatu zait momentu honetan nahi, baina orain dituan gurasoak nahiko espozik nago eta, bueno, orain amentxe nago eta... Zaila izan da bidea, ez da? Bai, izan zen zaila eta, bueno, kostatu egin zitzaidan adaptatzea pizkat, azkenean eukin nituen pilo bat arrazo, hori, familiarekin, gero adaptatzearekin, refugioarekin, eta, bueno, azkenean, bueno, kostatu egin zitzaidan, ikastoletan bebai, lagurekin bebai, eta beste pertsona batzuekin bebai, baina, bueno, gero ja pizkanaka denborarekin ikasi nuen, eta orain, bueno, horrela, orain hobeto nago eta ja zentratuago. Hasiko gara, labur-labur hasieratik pixkatxo bat, zuek Bilbon jaio zineten zu eta zure anaia. Bueno, ni Nafarroan jaio nintzen, eta ni anaia jaio zen Barakaldon. Bai. Baina, bueno, Bilbon bizi gara, bai. Bilbon bizi izan zarete, ondoren 2 urterekin hor zerbait gertatu zen, zuek familia aldatu zineten. Bai, osea, bueno, egon zen momentu baten esan zigutela, ez dakit nola izan zen azkar momentua, eta esan zuten joan bar ginela beste leku batera, porque gure aita eta ama zirena biologikoak ezin ziguten zaindu edo mantendu, ezta? Eta gu konturatu ginen, ni konturatu nintzen zorbait txarto gertatzen zela, ez nekin nire arazoa zen, ala beraiena, baina esan zuten joan bar ginela eta kotxe zeraman ziguten Güeñen zera, hor dagoela, bueno, zegoen, refugio edo Güeñeseko konbentu batean, zeuden hor monjak, eta zeuden... Mat urte zenituen orduan? Hor heldu nintzenan banituen 2-3 urte. Zure anaiak? Bai, urte eta erdi, urte eta erdi, eta gazte zen, bai. Eta Güeñesera joan zineten? Bai, Güeñesen eta hor gelditu ginen 2-3 urte gehiago. Eta gero galdatu genuen beste refugio batera, hemen Bilbon dagoena, Begoña ondoan. Ara iritsi aurretik, etxean inoiz edo behin bakarrik ere gelditu izan zineten, txikiak izan da? Bai, hori ni ez nintzen konturatu, 10 urte edo 11 urte nituenetik, esan zigetaten nire aita eta ama oraingoak, adoptatu egin zidatenak. Esan zidaten batxutan gelditu egin nintzela nire anaiarekin bakarrik etxean, laguntzen, edo bera zaintzen, eta nire gurasoak ez zeuden etxean. Orduan, ez nekien zergatik, imaginatzen dut igual lanaren bitartez, eta egun baten eukin nuen susto bat, eta etorri zen hausokidea, laguntza entzuzuelako juka eta hori, eroi zitzaidan sarteineko olioa erreta. Eta momentu horretan ja ikusi zuten diputazioa kontatu zuelako hausokidea hori. Eta hortik horrela ikusi zuen ja nituen arazoak aita eta amarekin, eta ikusi zuten hautatu egin behar zuen. Bueno, diputazioak hartu zuen aukera edo eman zieten aukera esateko momentu honetan ezin duzue umeak zaindu, ongo dira beste refugio edo leku interno batean, eta pasa bat dira urteak edo, eta alba duzue hartu beri umeak, hartuko dituzu, baina ez da gertatu. Beraz, hor jarraian etorri zen, Güeñeseko garaia, ez da? Monjekin eta... Bai, heldu ginenan horra izan zen pixka bat desorientatua, ez da? Ni heldu nintzen horra eta ez nekien zer egiten nuen hor. Ni anaia bebai, ni anaia gutxiago, urte bat zeukan, urte eta erdi, eta bera ezekien zerratik zegoen hor. Eta egon ginen hor 2 urte,
beste ume batzuekin, bebai adoptatuak edo abandonatuak edo dena delakoa. Eta momentu batean momentu batean geldut eginen nire nahi eta biok ume bakarrak hor, residentzia edo konbentu horretan. Hori gogorra izango da, ezta? Ikustea beste umeak badoa zela eta zuan gelditzen zarela. Bai, gogorra izan zen, ikusten zinudurako beste guztia joaten zirela, igual beste familia batekin edo beste leku batera edo bere aita eta ama berriro reklamatu edo aldutela zaindu esatez eta hartzen dute berriro bere seme alabak. Gure kasuan esen gertatu hori, guk euki genituen bisitak, nire aita eta ama biologikoarenak guen esen, euki genituen. Eta zer oroitzapen duzu beraietaz? Beraietaz, Gogoratzen zara zerbait? bai, gogoratzen naiz beraien aurpegia, gogoratzen naiz danaz, baina badakit batzutan kostatu egin zaiela guk beraiengan separatzea. Badakit beraiei hori kostatu egin zaiela, eta askotan batzutan joaten ginean los puntos de encuentro, horrela ditzen dira, eukizuten batzutan rifirrafeak beraien artean, eta gurekin hor bertan. Eta batzutan moztu egin bar zuten bizita horiek, ezin zutelako hor egon edo aldatu zuela, edo nervioak alteratu eta aldatu egin dutela, eta hori. Bai, zaila. Kontua da, Gueñesetik joan zinetela familia batera? Ez, Gueñesetik joan ginen refugiora. Bai, refugio badago hor Begoña ondoan, orain bada seminario bat ustet. Hori da, Begoñako aterpetxera. Hori da. Eta joan ginen horrantza, eta hor baso den ume pilo bat ume, ez ezagunak noski, eta batzuk euskeraz hitz egiten zuten, eta gu euskeraz genuen ondo dominatzen, ezta? Ni euskera banekien zertxo bat ikastolan ikasita, baina ez nuen asko menperatzen, ezta? Eta, egin genituen lagunak hor, eta bar, baina kostatu egin zitzaigun bai. Ikastolan ni beti izan naiz bihurria, eta ikastolan beti eduki ditut arazoak konportazioari buruz, lagunei buruz, eta adi egotearena klasean, eta bar. Eta bai, kostatu egin zitzaigun, ni batzuetan pentsatzen nuen nire aita eta amaren biologikoak ian non zeuden, zergatik ez zeuden hemen, eta hori, baina ikusi nuen ezin zirela gure karguan egon. Orduan, imaginatzen nuen beste familia batekin egon ginela, edo beraiekin, saiatzen bat ziren igual errekuperatzen, baina zen izan horrela. Diputazioak deitu egin zuten, ni egon nahi psikoloekin, eta deitu egin zidaten egun baten esanez, familia bat zegoela gu adoptatzeko prest. Zailako familia bat zen, ez da? Zailako hori. Eta ni momentu horretan ez nekien zer esan. Familia, aita eta ama berria izango ziren, nola reakzionatuko dudan beraiekin, beraiek nola nirekin, eta hori nire nahiaren barnean eta buruan badakit ez zegoela, ez zuen aitortzen, ez ekin zer egin, bera ikusten zuen guztia pelikula moduan. Orduan, zuk zazpi bat urte eta nahiak bost edo horrelako zerbait? Hori, exacto, bai. Oso umeak zineten. Umeak ginen. Eta hori, niri hori, nola esango nuke, hori tokatu egin zait, ezta? Hori bihotxan eman dit ez espada batekin, baina eman didate gogor, ni banakin familia neukala, ni familia horrekin banituen, nola esango nuke, bisitak ezagutzen dituen, eta aparte, ni aparte baitut nahi arreba, familia bertakoa, baina ez daukate beraikin harreman, ez ditut ezagutzen eta ezer, baina hori asumitu nuen, lehenago ez nituelako ezagutzen, nituelako harremanak, baina gero aita eta amarekin, askotan esaten nien nire oraingo gurasoei, esarete nire aita eta ama, eta hori baki beraiei mina egiten zioten, baina bakit beraie, hori, badakitela zergaitik esaten dudan, bakitzu zergaitik nagoen horrela, baina ni bakit hori azkenean ez dela egia, orain badakit beraiek direla ni eta ama, izango direla beti, eta galdetzen badiate nortxu dira zure aita, esango dut Xabietarru dira nire aita. Dena den, guke badakigulako, baina zuk esaten duzunak Xabietarrut zure aita eta ama, ez ziren zailako horiek. Ez,
momentu horretan zaiako aita eta ama izango zirenak, egon ginen beraiekin lehenengo bizitak eginez, biologikoak egin moduan, beraiekin berdina, hori harremana mantentzeko, ezagutzeko eta hori. Eta momentu batean, esan zuen diputazioak prest zeudela igual adoptatzeko edo beraiekin bizitzeko prest zeudelako ja. Orduan joan ginen zailara bizitzera, on ginen hilabete 2 edo 3, eta gero joan ginen Burgosera, erosi zuten etxe bat hor, nire aita biologikoa izango zena, zeukan lan bat hor Burgosen, eta hartu zuten herri txiko batean, etxetxo bat, Friasondoan, eta hor gelditu ginen 5 hilabete gehiago bizitzen. Egon ginen ondo, baina ni askotan ez naiz gogoratzen nola izan zen beraiekin bizitza. Ni oso txikia nintzen, eta lagunak ditut, en plan, borrosoa daukate memoria batzutan nola bizi naizen beraiekin. Bakit bizi naizela posik, eman zidatelako denetarik, denetarik txakurrak eman zidaten, etxe erraldoi bat eman zidaten, eta motor bat erosi nahi zidaten 10 urterekin, denetarik eman zidaten, baina hori esen guztia. Orduan, momentu baten, 7 hilabete pasatu eta gero, edo 8, etorri zen berriro diputazioa. Esanez, horrela izan zen, ni heldu nintzen etxera, eta nire ama biologikoa izango zena, negarrez etorri zen, bezarka bat eman zia, eta esan zian, Juankar, arazo bat daukagu. Etorri dira berriro diputaziokoak eta zure psikologa. Orduan, ulertu nuen zertxo bait txarra gertatzen ari zela. Eta konturatu nintzen, hori zen, joan behar nintzela berriro. Eta esan zidaten, joan behar nintzela, voltatuen nintzen refugio horretara Begoñakoa. Zer zen nire burua pentsatzen zuena, ez zidatela maite. Ez zidatela maite. Extrañoa sentitzen nintzen beste batzuekin, ezta? Pentsatzen nuen, igual ezin dutela nirekin, ezin direla nirekin zaindu edo niri babestu, igual arazo gehiagi eduki dituelako, igual, iraganean. Ez zuk uste zenuen zu zinela. Bai, ni nintxela arazoa, igual, problematikoa nintxelako, bihurrian nintxelako, edo, baina bakit be bai aitatama, nire aitatama biologikoa, baseukatela ez errua, baina bai partea ni hemen nagoela, hemengo situazioa nagoelako, ezta? Eta, bai, askotan nagarkago naiz, nagarka, esan ez, zergatik ez daude nire aitatama, zergatik gertatu zaita hau, zergatik hau, eta hau. Kostatu egin zait hori barneratzea, kostatu zait hori admititzea. Askotan lagunak edo klasean joaten nintzenean, igual ni 4 ikastola diferentetan egon naiz. Eta esatea, zergatik zaudamen, zergatik aldatu zu askotan, zergatik zuaz autobus batean beste ume batzuk daudela, ezoa zure aita eta amarekin. Eta esatea adoptatua naiz, eta esatea zergatik. Eta esatean nire aita eta ama biologikoa tratu txarrak eduki dituala beraiekin, edo momentu txarra pasatu dugulako hor, edo ez diatelako ondo zaindu. Eta hori kontatxea beste pertsona batzuei, ez da erraza, ez da erraza. Baina, orain nobeto nago, admititzen dut, eta bakit gertatu zaidan, eta aurrera noa. Eta seguraski lagun izan dituzu zure gurasoak, Xabi eta Rut? Agertu ziren? Agertu zirenean izan zen fletxazo modukoa, ezta? Ni badakit esan zutela, eta ni goratzen naiz bebai, galdetu nuen psikologoari, etorri zirenean eta esan zidaten, badago familia bat, hemen beste familia bat, zuri adoptatu nahi dizuela zu eta zuen nahiari. Eta ni momentu horretan ja begiratu egin nien eta esan dien, eta hauek izango dira benetako aita eta ama, horrela galdetu nien 8 urterekin. Orduan, beraiek esan zidaten, igual bai, etorri dira pilo bat gogoekin zu ezagutzeko, etorri dira ikusteko ia alduten zuekin egon, ala ez. Eta esan dio, egongo gara, ikusiko dugu, segertatuko duen, ezta? Gogoratzen naiz lehenengo eguna, etorri zirenean gure ezagutzera, nire nahi eta biak egon ginen eskutatuta. Bai.
Eskutatu egin zineten? Bai, bueno, ikusi nuenean aita eta ama, eskutatu ginen, lotxa edo horrelako zerbait izan zen, eta egon ginen ikusten horrela bitxiki, sortxi eta 5 urterekin ikusten nortzuk etorriko diren eta esango ziren nire aita eta ama, pues, bai, bagoden lotxatuta, bagoden urduri eta hori guztia. Eta, bueno, etorri ziren, ezagutu genuen, eta, bueno, egon ginen beraiek pizka jolasean. Hori ez dut ondo gogoratzen, oso txikian nintxelago, izan zen pizka bat un flash, ezta? Baina gero ja pizkanaka eduki genituen berriro bizitak, bigarren aldiz, bigarren familia batekin, egin genituen bizitak, eduki genituen denbora gehiago beraiekin pasatzeko, pasatu genituen egunak, gero ja asteak, hilabeteak, eta momentu baten heldu zen, esanez geratuko galera betirako familia horrekin. Niri barre gura ez itxaren etorri, izan zen extraño. Esatea betirako izango dira zure familia, hori da, ostras, fuerte, ez da? Esatea izango da zure familia, eta lehengo familia ez, zergatik hau bai. Zer sinisten, ez da? Ez bakarrik ez nuela sinisten, ez nuen konfiantza. Hori konfiantza falta, ez da? kostatzen zitzaizun. Aipatu diguzu, Juankar, fletxazo bat. Bai. Izan zela. Xabi Monje, arratsaldeon. Alan ekarri. Zuk ere fletxazoa izan zenuen? Bai, bai, oso ondo esaldu du. Lehenengo zorionak nire semeari. Ze ondo hitz egin duen. Eta induzuna hori gainera telebista baten horrek esan nahi du dakoazula erdi kokatuta osak, zorionak. Erdi kokatuta bai, baina zuk oroitzen duzu Juankar txikia 8 urte zituenekoa? Bai, noski. Lehenengo eguna batez ere, ezagutu ginenean hor, Begoñako refugio horretan. Bai, gogoratzen dut. Juankar eta Anaia, ez da? Bai, eta Leo. Eta Leo. Nola izan zen momentu hori, Xabi? Bueno, bera kontain du, oso ondo, eskututa zeuden, eta, nire sentsazioa bazan, zeuzkaten gogo handiak izateko familia bat. Eta hori nik uste dut, gure alde, guztion alde, izan genuela, momentu horretan. Eta, oso arraroa bada, guretzak estrañoa ziren, imaginatzen du gauza bera kontain duen moduan, gu arotzak ginen beraientzat, eta, persona berri bat ezagutzen duzunean hori gertatzen da, eta ezagutzarekin batera, eta harremanerekin batera, azten dira bestelako gauzak, ez da, sentimendua, eta modioa, eta hori dana. Baina ziren bai, nik emaztearekin komentatzen duen, arraroa sentitzen nintzela, oso arraroa. Juankar, zer eman dizute zuri, Xabik eta Rutek? Niri, bizitza eman diate, bai. Bizitza eman diate. Eta Xabi, zuri zer eman dizute Leok eta Juankarrek? Beraiekin batera osatuen dugu familia bat, eta hori izan gu nahi genuena, ez da horregatik erabaki hori hartu genuen. Familia bat sortea, lauron artean. Familia bere gauza politekin eta ezain polita diren gauzekin, familia bat dana, niretzat, neu pentsatzen dudana. Niretzat familia da, bizi izan dago familia, beraiekin, geuk egindakoa, lauren artean. Gero izan dutea bai nire familia ez da. Baina hau bazan gu osatutako, gure erabakia. Heldutasuna igaltzen zaizu eta momentu baten gurasoak izan nahi genuen eta beraiekin osatu genuen, eta hori da. Juankar, pixka bat, emozionatu egin zara, pixkatxo bat. Zuk argi dituzu, zure gurasoak zein diren badakizu, zer esango zenioke gaur zure aitari? Pasatu guztia aparte, maite dituela pilo bat. Maite ditut, bai.
Hitz politak, Xabi, Juan Karrak esaten dituenak, zeuri entzun izan dizugu, ez dala bide erresa izan, baina merezi izan duela bideak. Bai, ez da izan erresa, guretzat, baina bueno, holakoa da bizitza. Neuke, badago urdin koloreko motxila zuen neskatila hori kantan agertzen dana, motxilako umeak, beraien familia bizitatzera joan behar direnak, eta motxila duen umeak, hori dira gureak. Ja, 8 eta 5 urtekin etorri ziren, eta aurretik bizi izandako gauza berak aipatu dituen moduan, batzuk politak ez ziren izan, eta berak oso ondo aipatu den moduan, beraien guraso biologikoz ezin izan zuten momentu horretan, zaindu, eta... Tira, Xabi, Eta joan zait. Lasai, Xabi. Xabi, mila esker gaur gurekin izatearren. Hemen mezu batzuk jaso ditugu, agian gero Juankar gehiago irakurriko izkizugu, baina lehenbizikoan ikusten dut ezagutzen duzu norbaitek bidali duela orduan. Haupa, Juankar, primeran egiten ari zara oso gogorra izan da bidea, baina azkenean lortu duzu maite zaitugu gurutze eta familia. Eskerrik asko. Bai, eta hor beste batzuk ere badira, gero irakurriko izkizugu. Zuri adibidez, Juankar, kosta egiten zaizu jendearengan konfidantza izatea? Bai, lehen askoz gehiago, nuen konfiantza batez ere inorengan, baneukan konfiantza hori nire aita eta amarekin eta 4-5 lagunekaz eta familiarekin, eta jazta. Baina bestelakoan asko kostatzen zitzaidan. Orduan, batxutan, hori, ez nuen nire emozio guztiak igual ematen edo esaten nun guztiaz igual esen egia. Beldurra neukalako igual zertxo baitez gustatzea edo beraren forma edo reakzioa ez gustatzea, ezta? Ni adibidez, ni anaiarekin gertatu egin zait, askotan, ni anaia ez du konfidatu askotan inorengan. Bera etorri zenean nire familiarekin, orain gauden familiarekin, berak ez zuen hitz egiten, bera ematen zuen zela mutua. Ez zuen hitz egiten inorekin, ez zuelako esan duena berak euskarri hori norbaitegan mantentzea eta eukitza hori, apoio hori, eta ez zuen ikusten, norekin bere ama, kentzen badizute zure amarekiko, ez hau titi hartzen hilabetekin, urte batekin, orduan normala da, ez da horrela hain babestu egotea. Eta horren inguruan kontatu nahi nuen lehen, baina ez egin zait, ni anaiakin adibidez, nik babestu du anaia 2 urtetatik oraino, bai. Eta beti egon naiz beraekin, berak beti egiten zuen nik egiten nuena, eta hori da berak esaten zuen pilar hori, ni anaia, ni nintzen bere pilarra. Bere atxikimendua, ez da, orain hasiarrak aipatzen zuen atxikimendu hori. Hori da.